Ikusten dut, bueltatu zaretela atzeden alditik eta horrek posten nau, interesa duzula erakusten duelako. Eta seguru nago ezaretela damutuko, hemen mahai inguru honetan ditugun parte hartzaileak kontutan hartuta. Eta jorratuko dituzten gaiak ere oso interesgarria direlakoan nago. Galderak egiteko prozedura gogoratu beharko dizuet, ezer baino lehen. Hitz egiten duten bitartean, mesedez, osa ezazue daukazuen paper gorri, larrosa koloreko hori, karpetan daukazuena, eta azafatei eman, haiek ona hurbil dezaten, hauen aurkezpena bukatutakoan erantzun ahal izateko. Goizean zehar, harreman estilo berri bat eta irakasleen lankidetza lortzeko bideak erakutsi dizkiguten gure lankideek. Orain, mainguru honetan, gaia dugu metodologia eta interakzio didaktikoa. Izenburu honen azpian, beste gaudi batzuk izkutatzen dira. Irakasleen arteko harremanak, ikasleen eta irakasleen artekoak, ikasleen gaitasuna, komunikazio gaitasuna, irakasleen interakzioa, zer egin hori hobetzeko, zer egin ikasleen euskararen erabilera areagotzeko, eta abar luze bat. Gai hauetan eskarmentua duten 3 irakasle etorri dira gure jardunaldira. Beren partaidetza eskertu nahi diet. Eskerrik asko Uri, Arantza eta Marga. Hemen, nire ondoan, lehenengoa, Uri Munbikandi dugu. Uri, Elorrioko ikastolako irakasle hasi zen eta arezkero euskararen irakaskuntzan aritu da leku askotan eta irakasle eskolan azken urteetan. Euskal Filologian lizentziatua da eta hezkuntza zientzietan doktorea. Bere tesia, hain zuzen ere, interakzio didaktikoari buruz egin zuen. Horretaz gain, ikertzailea ere bada, Sersa sarearen partaide. Bere ikergaiak lotuta daude lehen eta bigarren hizkuntzen jabetze prozesuarekin, irakaskuntza eta ikaskuntza prozesuekin, irakasleen prestakuntzarekin. Horretaz aparte, artikulu ugari idatzi ditu, hainbat aldizkaritan, textos de didáctica de la lengua y la literatura, cuadernos de pedagogía, aula, cultura y educación, eta abar. Seguru oso ezaguna daukaztuela. Bigarrenez, Uriren ondoan, Arantza Osaeta Elortza dugu, Mondragon Unibertsitateko UESI fakultateko irakaslea. Irakasle ikasketak egin zituen eta gero Euskal Filologiakoak. Hizkuntzaren eta literaturaren didaktikan garatu du bere lanbidea, eskolak emanez, irakasle ikasketetan, komunikazio ikasketetan eta psikopedagogian. Lehen hezkuntzako testu liburu ugariren egilea da, Eskoriatzako taldearekin batera, hain zuzen, hizkuntza eta inguruaren ezaguera uztartzen dituzten materialak. Doktorego tesia Euskal idazle klasiko baten gainean egin zuen, Agirre Asteasukoa eta bere sermoigintzari buruz, eta horrek aukera eman zion ahozko generoetan gehiago sakontzeko. Gaur egun, UESiko Miker taldeko kidea da, Miker taldeak ahozko hizkuntzaren gainean ikertzen du eta formazio iraunkorra eta aholkularitza eskaintzen ditu. Hirugarrenez, maiaren bukaeran, Marga Iturriza Casado dugu, haur hezkuntzako irakaslea da, Lasarteko Sasoeta Zamaguru ikastetxean eta ikastetxeko normalkuntza arduraduna. Urtetan, Euskara teknikari gisa aritu da patetan, Lasarteko udalarekin euskararen erabileran egin du lan, eta hainbat elkarterekin ere aholkulari gisa aritu da. Adibide bat daukagu, zuek karpetetan daukazuen olako lan bat, begiraleek asko egin dezakete, aurren artean euskararen erabilera sustatzeko lana. Soziolinguistikan aritu da, eta berak orain dela gutxi esan didan bezala, gehien maite duena da egunero bere lanarekin disfrutatzen duela andereño bezala. Besterik gabe, badakizue zein den urrenkera eta Uri duzunean. Eskerrik asko. Eguerdion.
Eskertu egiten dut asko, benetan ona atortzeko invitatua izana. Aspaldion gainera horrein beste irakasle batera ikusi gabe nengoen, eta beldur pixka bat ematen duzu, benetan, baina, ondan eskarmentua daukagulakoa izuzen ere ematen du beldur gehiago. Baina, gusta ematen du, nik uste dut, beti irakaskuntzan gabiltzan hau, baina oinarrizko eskolatik urrun eta hurbil gabiltzan ontzat, ezinbestekoa da hau, hemendik sortuko dana. Zuen galderak eta zuen erantzunak eta, zeo zer hitz egin izatea, ia gaur zen moduz. Nik gaur ez dut ez PowerPointik ez eta ezer ekarri, eta ez dut ekarri nire abotzan eta nire hitzetan konfiantza jarriz, ausartagian, ausartegia, hasiko naiz. Zan digute, komentatzeko hitz egiteko, interakzioaz eta eskolak dituen erronken inguruan. Eskolak irakatsi egin behar dituen bat gauza eta horrekin batera euskara irakatsi behar du. Hori zendaria puntua, nire hausnarketa txorako. Eta posten naze, orain arte, soziolinguistika bidetik egin dugu lan nire gustorako askotan gehiegi. Eta gutxiegi begiratu diogu eskolari, klaseari. Han irakasle eta hor triangelo didaktikoa deitzen den horri. Irakasle, ikasle eta ikasi beharrekoaren gune, irakaskuntzaren gune den horri. Gauza guztiak pasatzen den leku horri. Eta leku horretara begiratzen duzunean konturatzen zara beretan gauza asko eta asko eta asko gertatzen direla aldi berean eta horretarako erantzun errexik ez dagoela. Horregatik gaut hemen ondio ere, urtea pasata ere galdetzen. Zegatik eta nola egingo dugu? Nola egin dezakegu beto? Beraz, eskolara gune didaktikora bueltatzea nik uste oso importantea dela. Eta gure galdera da nola lortu euskaraz gehiago egiten eta nola lortu euskararekiko netzako, nola lortu euskaraz gehiago eta hobeto egin dezaten gure ikasleak. Eta horri nik lotuko nioke ideia bat. Euskaraz gehiago eta hobeto egiteko bi gauza behar dira. Atxekimendua da bihotza, atxekimendu, gogoko atxekimendua eta erraztasuna. Izan ere, hizkuntza bat asko maitatzen baduzu, baina erraztasunik ez badaukazu hortan, gertatuko zaizuna da eskapatzeko gogoa izango duzula. Hori da niri ingelesarekin gertatzen zaidana. Irakurtzeko oso ondo, baina ingelesez berbetan hasten naizen bakoitzean, konturatzen naizela persona trebea, nire burua asko estimatzen dudanez, ez dut nahi eskas modura gertu nahi, eta beraz, alba dut beste hizkuntzara pasatzen naiz, berehala. Baina, hau, irakaskuntzan gabiltzan non guztiontzako problema bada. Hain ere, gure lana da erraztasun hori lortaraztea. Eta ikasleen aldetik gertatzen dena da, askotan ez dakitela oso ondo zer den eskatzen zaiena. Askotan pentsatzen dute, eskatzen zaien bakarra dela ulertzea eta ala moduz ulertaraztea. Eta ala moduz ulertzen ditugu ikasleak, ala moduz esplikatzen baitituzte gauzak edo espresatzen baitira. Beraz, askotan egin dugu euskeraz hitz egitea, ala moduz komunikatzen jakitearekin identifikatu. Eta hortxe daukagu guk orain, ene ustez, erronkarik handiena. Baina asuntua ez da erresa. Bi gauza behar ditugu egin aldi batean. Behar dugu euskara irakatsi eta behar dugu euskaraz trebatu eta behar dugu materietan euskaraz trebatu. Euskaraz ez da berdin hitz egiten, matematikaz hitz egiten danean eta historiaz hitz egiten danean, eta prozeso fisiko, kimiko edo sozializ hitz egiten denean. Eta ez da ere literaturaz hitz egiten denean. Diskurso bakoitzak, materia bakoitzak baditu erabateko diskursoak, erabateko generoak, modu jakin batzuk adierazteko, eta hoiei ez diegu behar beste begiratu, ene ustez. Baditu golako multzo handi batzuk, ezinbesteko direnak, eta hainbat lekutan oraindik ere, aztertu gabe gelditu direnak.
eta oso importante dira, horiek antolatzen baitute esateko daukaguna. Hau da, generoak ez dira besterik kajoi batzuk non esatekoa antolatzen dugun, aldez aurretik ematen zaizkigun pauta batzurik jarraiki. Baina, hitz egiten dugun bakoitzean, hori gauzatzen den bakoitzean, gauzak aldatu daitezke. Alda ditzakeko guk, alda ditzake albokoak, eta nerone bakarrik eta bakoitza bakarrik antolatzen baditu oso ondo egin dezake antolamendu hori. Bueno, errexez, baina molda dezake bererara. Baina inorekin dagoenean, inorekin solasean dabilenean, negoziatu behar du. Besteak zer dioen, berak zer esan duen eta nola esan duen, eta horren arabera, horri jarraiki, horren hildotik jarraituta erantzun alizateko edo jarraitu alizateko. Egoerak markatzen du eta egoeraren artean solaskidea baldin eta solasa den saioaren marka. Ez orain bezala nerone bakarrik nik esaten dut, ulertzen ez baduzue, eta neuk egin behar dut alegina, nire koherentzia bilatzeko zuek ulergarri izan dezazuten esaten dudana. Ulertzen hemen ez dago inolako zuen begiradak dira bakarrik daukadan ordaina jakiteko zen moduz doan hau. Komunikatzen irakastea eta trebatzea bada zaila da. Eta gainera horrekin batera egin behar duguna da ikasleak ez bakarrik mundua ikas dezatela. Mundua ikas dezaten, mundua ikasteaz batera, mundua nola funtzionatzen duen munduak. Nola funtzionatzen duen esparru edo zientzia arlo bakoitzean. Eta horrezaz gainera behar dugu jakin irakasten bere buruaz jakin dezaten pentsatzen ikasleek. Ikasleek ikas dezaten analizatzen nola analizatzen duten. Ikas dezaten pentsatzen nola pentsatzen duten. Ikas dezaten aztertzen nola idazten duten, eta non dauzkaten problemak idaztean, edo esatean. Eta oso importantea da, ezagutu dezatela non demontre daukaten problema. Hitz egitean, problema hori detektatuta bakarrik zuzendu albaitaizke. Eta detektatuta espadaude, zeintzuk diren eta nolakoak diren espadakite oso modu eskasean izango dituzte konpondu. Bueno, hori da daukaguna, baina hori dana nola egiten da, nola ikasten da hori da. Hori dana ikasten da, hizkuntza ikasten den bezala, kanpotik barrura, ez dago beste bueltarik. Kanpotik barrura, hizkuntza kanpoan dago, jaiogaren eskerostik, ezagutza kanpoan dago, gizarteak dauka, taldea daukate, irakaslea dauka, liburuek daukate, interneten dago, kanpoan dago. Eta egin behar dena da hori elaboratu barneratzeko. Eta barneratze prozesua oso importantea da. Barneratze prozesuan, buruan gertatzen diren prozesuak dira hain zuzen ere, lagundu egiten digutena gauzak mundua ulertzen, eta baita ere gauz hizkuntza ulertzen, eta hizkuntza gure ganatzen. Hizkuntza gure ganatzeko behar da inputa, hori da inputa. Zuk entzun irakurrita, baina behar da batez ere maiztasuna, sarritan entzutea antzerako gauzak. Formula, formak, hitzak, ideiak, modu askotan, modu diferentez, eta sarri ailegatzea. Eta behar da beste gauza bat oso importantea dana, eta da, nolabait, oihartzuna deitzen diona. Hau bada, bigarren hezkuntzen jabekuntzako teoria bat, niri oso interesgarri horitzen zaidana, oihartzunaren ideia. Minutu bat, ez da posible. Bueno, oihartzuna. Hau da, behar da, behar da ikasleak jasotzen duen horrekin barruan hausnarketa egin dezala, baina hausnarketa benetako hausnarrean den benetako elikadura hartu eta bueltak eman barruan, eta elaboratu barruan, eta nolabait erabili, horrela da hizkuntza ahora pasatzeko prest. Ze hizkuntzan gauza importante bat da automatizatze lana. Automatizatuta badaukazu, hau da, zure egin bat duzu, errez ateratzen bazaizu, orduntxe alduzu. Eta hori egin alizateko behar duzu buruan ere hausnarketa hori egin.
hausnarketarako bideak oso importantea dira. Eta kanporako, eta amaitu behar dudan amaituko dut, gero, kanporako beste ideia da, kanpotik datorrela, eta kanpo hori nola da kanpo? Kanpo da bestea, besteekin negozioan, besteekin elkar ulertu guran. Elkar ulertze lana da lanarik importanteena. Elkar ulertze hortan, egin behar dana da negoziatu. Zer esan nahi izan duzunean hori? Horrekin, ez dizut ulertu parkatu berriz ere, orduan hori da, lehen gokunean, ez da, orduan nola da? Zer esan nahi izan duzu? Era honetako jokuak dire klabe ikasteko, dozen materia ikasteko, irakasle eta ikasleen arteko elkarrizketa olakoen gainean eraikitzen da, eta eraikitzen ez bada txarto, modurik ez, eta baita ere parekoen artean gauza bera da. Eta talde lanaz zeingo bagenu, eta geroago espero dut astierik egongo dela hitz egiteko, talde lanaren ardatzetako bat hori izan beharko luke. Bestea ulertzeko truko batzuk, trukoak, jokabide batzuk irakastea, besteekin negoziatu alizateko, beste hitzak interpretatzeko, beste hitza hartzeko eta bueltatzeko, eta hori egingo bagenu, behar bada jarrita egongo lirateke euskararen errestasunerako oinarriak. Ja, adin batetan ja burua harin pentsatzen doaneko sasoiko euskara. Txikiekin errezago daukagu. Zenbat eta buru harinago doan, orduan eta hizkuntzare harinago joan behar du. Hori da gure erronka. Eskerrik asko. Eskerrik asko.